Zailtasuna handiz onartu behar dut. Ganera, kontutan izan behar dugu guk birritan atzeratu behar izan dugula prozesua hasieran urte hasieran egin genduen hauteskundeak deitu ziralako eta guk prozesu batean martxan geunkan, beraz eten egin zan eta barriro eten izan behar genduen pandemia heldu zalako, ezta? Alan da guzti horreri gehitu beharriako, guk oso prozedura luzea eta nahiko korapilatsua daukagula, izenak proposatu egin behar dira, erakunde asko daukagu, eta berak esaten eman moduan Bizkaian are gehiago oso zabala delako gure ordezkapena herri guztietan eta 120 piku 130 uriburu batzaren inguru daukagu zalako. Egia da gogo asko ere igarri dugula eta azkenean zailtasun handiarekin, baina kulturetxeetan beste areto batzuk alokatuz, ikaragarrizko zerak neurriak mantendu egin behar ziralako bermatu ahal izan dugu guzti hori, beraz gure eskerrik handien eta zabalena gure bazkide guztiei, gure alderdikide guztiei egindako lanagaitik, ze horrere igartzen da, oraindik ere gogoa dagoala politikan parte hartzeko eta hurrengo urteetarako egon behar ziren ejekutibak eta norabideak horren inguruan hausnartzeko, erabakiak hartzeko eta lanean jarraitzeko espero da, ze euren laguntza barik.